Lab, etxebizitza eremuan antolatzen hasi da. Langileak pobretzeko arrazoia bihurtu da etxebizitza, eta arazoa gero eta larriagoa da. Prezioak gora eta gora doaz, etxebizitza bat aurkitzea gero eta zailagoa da. Are gehiago, baldintza eta prezio egokia. Eta etxebizitza ordaintzeko egin behar dugun esfortzu ekonomikoa gero eta handiagoa da. Arazoa ez da zurea, edo nirea, edo gutxi batzuena. Arazoa langile klase osoarena da. Urteetako politiken ondorio okerrak bizi ditugu. Eskaria eta eskaintzaren arteko arazoa dela azaldu nahi digute, baina zuk eta guk badakigu hori ez dela egia. Etxebizitzarekin negozio egiten dela da arazoa. El negocio de la vivienda y el negocio con la vivienda. Ese es el problema. Egoera ikusita, Laben urrats bat aurrera emateko erabakia hartu dugu, antolatzeko erabakia. Hemendik aurrera, Labeko kideok etxebizitza eremuan ere ekintza sindikala egiteko aukera izango dugu sindikatuan. Cláusulas abusivas, el chantaje del rentismo y la subida del alquiler, el peligro de desahucio, el racismo inmobiliario. No estás sola. Escríbenos y ven a la Asamblea de Vivienda del Sindicato Lab para organizarnos y luchar de manera colectiva. Patronal inmobiliarioari aurre egin, espekulazioarekin amaitu, eta negozio bilakatu dutena eskubide real izateko borrokatu nahi baduzu, zatoz Laben etxebizitza asanbladara. Momentuz toki hauetan hasi gara. Sindikalismo eraldatzailearen protagonista izan nahi baduzu, zatoz Lab sindikatura. Hagamos que no le rente.